Bueno, jakina den bezala gorko egunean horretan gaude hitzaldi bat ematen azkeneko astetan herriz herri Gipuzkoako herri ezberdinetan ari garen bezala helburu zehatz batekin, ez? Batetik bueno, bere garaian BBK-an eta Vitalekin gertatu zen bezala une honetan, bai PNV, bai PSOEk eta bai PP, Comisiones eta Pizkanakaren laguntzarekin burutzera doazen urratsaren salaketa egitea. Funtsean urtetan eraikitako Gipuzkoako kutxarekin amaitzera doaz, fundazio bankario batean bihurtuko dute eta urrats honen ondoren etorriko hain zuzen ere kutxaren eta ondoren ere kutxabanken privatizazioa. Beraz, nolabait aurretik BBK eta Vitalekin egindako hori urrengo astean urriaren 24an egin nahi dute Gipuzkoan eta beraz hori salatzea eta nolabait kutxabanken gertatzen ari den guztia, ba herritarrekin konpartitzea dugu helburu eta hori xebera da hitzaldietan egiten ari garena. Eta horrekin batera gu ez dugu gelditu nahi bakarrik kritikan, ez dugu bakarrik nolabait horren inguruko salaketa egin, baizik eta uste dugu alternatiba ere mailaren gainean jarri behar dela eta kasu honetan herriz herri Gipuzkoako aldundiak proposatu duen eta aurkeztu duen proposamena zabaltzen ari gara eta edatzen ari gara, erakusteko benetan badago la alternatiba bat posible dela, etorkizunari begira kutxa publiko eta sozial bat mermatzea eta Kutxabank bueno, bere funtzio sozial eta publikoa bermatuko duen banku bat izatea. Eta beraz, horixe bera da egiten ari garena proposamenaren oinarriak asaltzea eta nolabait kutxen zorreran zegoen funtzio sozial eta publiko hori berreskuratu behar dela azalaraztea.